Egunon lagunak, aurkeztu nahi dut hemen dagoen hirukote hau. Nere eskerrean dago Belen Arrondo, bera da Arabako zerrendaburua, ni naiz Laura Mintegi Bizkaiko zerrendaburua eta Xabier Izazi Gipuzkoako zerrendaburua. Eta hirurok bururatzen eramaten dugu gure ekipoa, ekipo indartsua, emakume eta gizonek osatua Euskal Herria Bilduren proiektua garatzeko. Zein da proiektu hori? Ba, finean gure proiektua da Euskal Herri berri bat sortzea Europan eta munduan. Nahi dugu sortu estatu bat euskaldunak izan gaitezen, baskoak izan gaitezen, hemen eta edonon. Baina beti ere kontuan hartua zen olako krisi ekonomiko larria bizi dugun orain. Eta krisi ekonomiko horri soluzio argiak zuzenak eman behar dizkiogula. Gure soluzioa da gizarte justuago bat, gizarte solidarioago bat. Hain zuzen ere mundu guztiak sentitzeko bere burua eroso herri honetan. Beraz, zein da gure gonbitea, zein da gure proposamena. Elkar ezagutu dezagun. Zuek duzue zure bihotzaren zati bat herri honetan, eta zuek eraman duzue gure bihotzaren zati bat kanpoko lurraldetara. Egin dezagun lotura hori, euskaldunen artean, egin dezagun berriro joskera hori, eta elkar ezagutu dezagun. Zer ari gara proposatzen, zer nolako Euskal Herrian nahi duzuen zuek, eta egin dezagun elkarlana helburu horretan. Laster arte, musu bana.